Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu proportzioaren kontraste unilaterala. Adibide baten laguntzaz. Esaten du, hauteskunde batzuetan kazetari batek A alderdiaren alde 40 edo gehiago egongo dela iragartzen du. 250ko lagina atera dugu eta 98 hautesle haren alde daude. Orduan, ikusten duzuen bezala, laginaren tamaina, hartzen dugun laginaren tamaina izango litzateke 250, eta lagin honen barruan A alderdiaren alde daudenak dira 98. Beraz, laginaren proportzioa, haren alde dauden pertsonen proportzioa, izango litzateke 98 zati 250. Hau da, 0,35 pi. Orduan, galdera, onar genezake kazetariaren iragarpena? Orduan, kontrastatu behar dugu, kazetariak dioena egia dan edo ez dan, baztertu edo ez baztertu, hori da asuntoa. Orduan, zer da kazetariak dioena? Berak esaten du, hauteskunde batzuetan, hau da, populazio baten barruan, A alderdiaren alde 40 edo gehiago egongo dela. Hau da, populazioaren proportzioa izango dela 0,4 edo 0,4 baino handiagoa. Hori da gure hipotesi nulua, kontrastatu beharrekoa. Hipotesi alternatiboa izango litzateke, populazioaren proportzioa txikiago 0,4, bestea. Esaten ez duen gauza bat, buruketa honek, eta esan beharko luke, ze bestela ez deko modurik guk jakiteko, da esangura maila, alfa. Kolatu egin zait niri hemen buruketa honetan, baina alfak beti emango dotzue. Eta alfa, kasu honetan izango litzateke 5. Hau ere gaizki dago, ez da 50, da 5. Orduan, esangura maila 5 baldin bada, konfiantza maila, batken alfa, izango litzateke 95. Orduan, zer da hemen kontrastatu behar duguna? Esan dugun bezala da, populazioaren proportzioa egia dan 0,4 edo 0,4 baino handiagoa dan, hori da kontrastatu behar duguna. Orduan, guk zer dakigu? Guk hemen egin daikeguna da, atera, honetan oinarrituta, datu honetan oinarrituta, ikusi, zenbatekoa izan beharko litzateken laginaren proportzioa. Nik badakit populazio batetik hartzen dudan lagin bat, populazioa bezala konportatu beharko litzateke, ez da, lagina populazioaren adierazle ona baldin bada, gutxi gora bera lagina eta populazioa bardin konportatu beharko lirateke. Orduan, nik suposatu daiket, laginaren proportzioa, A alderdiaren alde dagoen proportzioa lagin baten barruan izan beharko litzatekela 195ko konfiantza mailarekin 0,4tik hurbil dagoen balio bat edo handiagoa. Orduan, nik datu honetan oinarrituta, egingo dodana izango da balio hau kalkulatu. Eta balio hau kalkulatuta daukadanean, egingo dodana izango da balio hori honekin konparatu. Hau izango da gure termometroa. Hau begira, hau, hemen atera dugun datu hau kontrastatuta dago. Hau neurketa bat da. Nik hemen laginan dauden pertsona guztiei galdetu diet eta 98 alde daude. Beraz, datu hau egia da. Hau neurtuta dago. Hau da gure termometroa. Orduan, nik datu hau kalkulatzen dodanean, honekin konparatuko dut, eta bat baldin badatoz, ontzat emango dut kazetariak dioena, 0,4 hori. Baina bat ez badatoz, orduan baztertu beharko dut kazetariak dioenak, baztertu beharko dut gure hipotesi nulua. Orduan, zelan aterako dut laginaren proportzio hipotetiko hori. Oinarritu beharko naz, laginaren proportzioaren banaketa normalean itxura hau dauka. Hau ja ezagutzen dugu. Orduan, hemen, lehenengo eta behin, ikusiko dugu, zehaztuko dugu, zin izango litzateken laginaren proportzioaren banaketa normala. Izango litzateke N, P 0,4, ez da? Oinarrituko gara kazetariak esaten duenaren gain, datu honetan oinarritu behar gara, bai? Orduan, P 0,4, gero, erro, P bider Q 0,4 bider 0,6, bai? Q badakigu dela batken P, beraz, 0,6. Zati, N, zati 250. Simplifikatzen badugu hau, geratuko litzaiguke 0,4 eta 0,030, kalkulagailuarekin eginda. Orduan, nik atera behar dudana, badaukat ja laginaren proportzioaren banaketa normala. Atera behar dudana da ze balio usten duen
€185 konfiantza maila hori eskumaldean. Orduan, banaketa normal honetara jo baino lehen, zer da egiten duguna beti? Tipifikatura juten gara. Tipifikatuan kalkulatzen dugu balio hau, kalkulatzen dugu tipifikatuan, eta gero tipifikazioaren bidez egiten duguna da itzuli edo bueltatu gure normalera. Bueno, hau luzetsua da, ezta? Baina bagoaz. Bueno, orduan, gure balioa, ez dakigu gutxi gora, non zenbat balio dauen, baina badakigu eskuman usten duela 185ko konfiantza maila edo, probabilitatea. Orduan, balio hau kalkulatzeko, egingo duguna izango da, kalkulatu, taulan begiratu ahal izateko, egin behar duguna da, bere simetrikoa kalkulatu. Hau da, jakin behar dut, ze balio usten duen eskerraldean, 0,85ko probabilitatea. Hau bai, taulan kalkulatu daiket. Eta, taulan begiratzen badozu, ikusiko dozue balio hori dela 1,645. Orduan, alde honetan dagoen balioaren balioa izan beharko litzateke minus 1,645. Orduan, badekogu, kasu honetan, zeta batken alfa. Gogoratu, nik beti jartzen diot zetaren azpian, hemen, alde honetan, beti jartzen dut eskuman usten dugun probabilitatea. Eta kasu honetan, eskuman usten dugun probabilitatea izango litzateke konfiantza maila, batken alfa. Horregaitik jartzen dut batken alfa. Hau da balio hau. Orduan, tipifikazioaren formula erabiliko dugu, gogoratzen dugu, ezta? Tipifikazioaren formula esan olakoa gutxi gora bera, izango litzateke laginaren proportzioa, hau da gure inkognita, ken bere banaketa normalaren batazbestekoa, zati bere desbiazioa. Orduan, zeta izan beharrian txapeltsoa jarriko diogu laginean gaudelako, eta izango ditzateke batken alfa, beraz aterako dugun laginaren proportzioa izango da ere batken alfa, bilatzen ari garena. Orduan, kasu honetan, ordezkatuko ditugu balioak. Zeta badakigu dela minus 1,645. Berdin, laginaren proportzioa da kalkulatu behar duguna. Ken bere normalaren batazbestekoa beraz, 0,4. Zati bere desbiazioa, 0,031. Hemendik askatu egiten badugu laginaren proportzioa, honek emango du 0,349. Segundo bat, saiatuko naz atzintzen, ez dira atzintzen zirriborroak. Agertzen diren puntu horiek, nahi gabe egiten ditut. Orduan, badakigu orduan, balio hau, zein dan, atera dugu balio hau. Balio hau da 0,349. Zer esan gure dago horrek? Kazetariak dioenan oinarritzen bagara, hemendik ateratzen badugu 250 individuoko lagina, bere proportzioa, lagin horren proportzioa izan beharko litzatekela 0,349 edo handiagoa. Gure onartze eskualdea izango litzateke 0,349tik infinitora. 0,349 edo handiagoa. Orain ikusi behar dugu, hasieran kalkulatu genduan datu hau egia esaten genuen azala eta gure termometroa izango zala, orain ikusi behar dugu hau bat datorren gure onartze eskualdearekin. Eta ikusten dugun bezala bat dator. Ikusten duzuen bezala, gure hartu dugun laginaren proportzioa 0,352 onartze eskuaren barruan dago. Beraz, gure hipotesi nulua onartu daikegu. Esaten genduan hasieran, gogoratu hau izango zala gure termometroa, ze hau da egiaztatuta dagoen datu bat. Orduan, nik hipotesi nuluan oinarritutako datu hau kalkulatzen dodanean, zein izan beharko litzatekeen laginaren proportzioa, ikusten dugu, bat datorrela benetan neurtutako datuarekin. Orduan, ontzat eman daiket, momentuz ontzat eman daiket kazetariak dioena. Kasu honetan, errore bat izango balitz demagun, onartu egin dugu hipotesi nulua eta errore bat da eta ekibokatzen gara. Kasu honetan,
egiten egongo ginateken errore mota izango litzateke bigarren errore mota, bale? Bigarren errore mota. Bueno, hau bi gogoratzen dozu esaten genduan bi errore mota daudela, lehenengo eta bigarrena, eta bietatik larriena izango litzateke lehenengoa. Beraz, hau ez litzateke izango hain larria, bigarren errore mota. Hau gertatzen da, hipotesi nulua onartu egiten dugunean eta faltsua denean. Vale? Hau izango litzateke bigarren errore mota. Bueno, venga, hurrengo bideora arte.